galdera arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean. Hemendik ateratzeko kanta berri bat on bat, zuek ez aspertzeko arratsalde honetan, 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 honetan. Laupa bostak orde jota, gitar zarronekin, dantzatzeko doinua ez dugu besterik. Bilaguneko kuadrilla, izerdi batzetan, nahiko izango dira arratsalde honetan, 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 honetan. Traupadetan dut bihotza, diruak galtzetan, dantzaiteko gogoa daramat zainetan. Gitar bibolin doinuak jarraituz badaukat, divertitzeko gaia arratsalde honetan, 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 honetan. Jarri diogu, ez? 8 orduz euskaraz abesten ibiltzea. Gaitzezitz etorkizuna berreraiki. Gaitzezitz dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzezitz etorkizuna berreraiki. Gaitzezitz dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak euskaraz dira. Gaitzezitz euskaraldiariekin. Gaitzezitz dena aldatzen ikasi. Gaitzezitz euskaraldiariekin. Gaitzezitz dena aldatzen ikasi.
aukera